Gaurkoan kamera aurrean bakarne atxukarro eta irakurrialde dauzkagu gurekin, hain zuzen ere, duela gutxi Irudediko eskua izeneko liburua kaleratu baitute, eta 12 minutuetan lan hau nola sortu zen aipatuko dugu, sarreran aipatu behar dugu ere, atzo egurtzak ere, bere ekarpena egin duela liburu honetan, beraz, Trikote, konta iguzuen, nolatan erabakitzen duten liburu hau kaleratzea? Bueno, pues hitz egin genuen Unaiekin, Unai da denon artean argitaletxikoa, eta behaekin hitz egin genuen, eta beha bota zuen, ez? Bueno, pues agian zeo zer idazteko aurten euskal mitologiari buruz eta hoi, eta bale, pues esan genuen baiet, eta ja, pues martxan jarri genuen. Eta, bueno, ja, pues momentu hortan, hasi nintzen idazten, eta batzia, euskal mitologia, uain, Ez, oain beste gotza bat iratzi behar dugu. Eta holaxe sortu zen, hau, bueno, pues, uste genuen, helduek oso impactatua geundela, eta, bueno, hartu genuela oso konten, eta oso poztik berri hau, eta pentsatu genuen pozagian zikientzako ere oso importanti izango zala, Eta horregatik, hasi ginen ja idazten, eta, pues, azuni ere zan genion, baiet esan zuen, eta tira, pues aurrera junten du. Ez da denbora asko pasa aurkikuntza hau gertatu zenetik, eta ia da liburuak kalean dago, beraz, nahiko prozedura azkarra izan dela. Bai, nahiko azkarra, gainera momentu aprobetxatu pixka bat ere bai, ez? Gauza hauek izan den badire momentuan egiten, agian ahazteko aukera izaten da, eta orduan momentu eruditu zitzaigun, eta, bakarnek kontaktu batzuk lortu zituen bai Arantzadin eta baita Nafar gobernuko arkeologoekin, eta hortzen buru belarri, eta hori, azkar, nahiko azkarra izan da prozesua, baina oso aberazgarria. Aipatu behar dugu aurrentzako lan bat izan arren, historio erreala kontatzen saiatu zaletela, alik eta filelen mantentzen, ez? Bai, testu ingurua benetakoa da, zen, horretarako izan dugu gure alduan, pues bai Teresa da Costa, eta Nafarroko arkeologo batzuk, eta Arantzadiko beste arkeologo batzuk. Haiei esker, jakin dugu nola aurkiten duten eskua, eta zein dan haren garrantzia, teatikan dan, hain garrantzitsua, eta horregatikan, liburua oso aberatzua dago, da, zen, azpian gehatzen dana benetakoa da. Horren bidez, aurrek ere jakingo dute haren historia, eta ez eskuarena bakarrikan baizik eta guri ere bai, ez? Nola bizi ginen duela 2000 urte hemen, eta nolakoa zan bizita. Hori da, beraz, esan dezakegu, helburua aurrak aurtikuntza honen partaire egitea izan dela, egrezaen guztia aurrei transmititzea eta garrazio Dudik gabe, gainera, nik uste gure helburua beti berdina izan du dela, ez? Helduentzat dagoena aurrei egokitzea, bai mitologia aldetikan, arrakasta handia eduki dituzten liburuekin, guk eduki ditugun liburuekin, baina aurkikuntza hau bereziki garrantzitsua da gehien bat gure ondarea, gure ondarea, baina fidagarria dena, bai, existitzen delako. Eta beti saiatzen gara hori, helduen artean gelditu beharrean bakarra edozein aurkikuntza, edozein afera, umei islatzea. Eta ez dakit erraza izan zaizuen, prozedura hori ez, gaia landu eta aurrentzat egokitzea edo haiei gai honekiko interesa transmititzea izan ere gai historikoak edo aurren diru bat sortzeko aurrera begibiztan ez dirudi lehenengo gaiak izan nahi direnik, baina nola lortu dute hori guztia egitea. Guetzako ez egotxuak hau ordo, ja bakio gutxi hori nola hit. Eta horretaz aparte, izaskone, eskolan dago. Ordo gure publikoa hor dago, ez? Eta bea, haiekin ere hitz egin du, aurrekin, enteratzen dian zertaz edo ez, eta nola, jolasak ere egin dituzte. Gainera oso aberazgarria liburuan ez dauden xehetasun asko guk ere ikasi ditugu, ez? Haien arkeologoen ahotik gauza asko. Eta nola den harrigarria, beraiei nola bizten zaien galdetzeko grin hori ere bai, ez?
Eta orain dela inbeste dut, eta nola, eta, karo, zuk ipuina modu batera edo bestera kontatu edo irakurtzen dugunean, beurek atzera egiten dute eta irudikatu egiten dute. Bizka bat, garai ora nolakoa ote zen, eta gero irudi errealak erakusten dizkiet, eta karo, ordan gelditzen dira, eta baina horrein txikia etxea, hombre, pues etxea haiek etite gaur egungo sala bakoitza, zenide bakoitza entzat gela bat, pues, pixka bat saiatzen dire irudikatzen, eta egia esan, azken finean, hor ikusten da, ea ongin dugun lana, ez? Beraiek ulertu eta jakin minori biztea, horrekin ikusteia gure helburua lortua dagola. Eta imaginatzen dut ere, zuen arteko elkarlana berria ez denez, lana oraindik erresagoa izan dela, ez? Ez dakit liburu bat idazterakoan, alboan beste norbait izatea lagungarria den, edo aldiz kontrakoa gertatzen den, hau da, aireiak nahazten diren. Jo, pues eske gu beti hola egin dugu orduan, eske ezin dugu beste era batera egiz, bueno, hau da gure modua, ez? Ez zaila oituta gaude. Aberazgarria da gainera, elkarlan hori egitea aberazgarria da, eta azunekin ere bai, Eta gure ikuspuntua beti oinarria. Bai, orduan, egia da asko solasten dugula, solas asko egiten dugu gure artean, eta beti harrapatzen dugu erdibide bat. Beti, oso erraza da, bakarnezien eta zilken lan egita oso errapa da. Bai, Eta pentsatzen ekin bai, ez egia esan, helburua berdina dugunez, ikuspuntu ezberdinak eduki, elkartasun batera iristea erraza izaten da, lan erraza izaten da, bai, bide erraza. Eta aipatu behar dugu, duela gutxi ere, Irungo liburu azokan egoten dela, liburua aurkezten ekitaldi berezi batean, ez da? Bai, guetzako oso importantia izan duzan, eta oso politaz, bueno, pues irundarra gehiago egitazkonta bilok, eta horregatik pues, etxera webpatia hau aurkeztera, pues, pasada bat izan duzan guetzako. Eta gainera, pues, Nafarroko gobernuko arkeologo bat etorri izan gurekin, eta jolin, pues, kontatu juna pasada bat izan duzan, adierazezun dandana aurkikuntza, nola egon dutzianan, eta nik uste oso polita gehiatu zala, eta guetzako behintzat, oso aberazgarria. Bai. Eta lan guzi egin ondoren, alako herrian, eta gure herrian, lehenengo aldiz, gure 20 liburuen artean, lehenengo aldiz, aurkeztu alizatea, eta gainera, alako pertsona garrantzitsu bat, gure ondoan edukitzea, pasada bat. Bai. Oso unzarria, bai. Eta dagoeneko, hori liburua gazteleraz eta euskeraz eskuratu daiteke, baina ipatu behar dugu ere, hemendik utxira, baina ingelesez irakurtzeko aukera egongo dela, ez? Hau da, historia hemendik haratago iritsiko dela. Bai, bueno, beti, gure liburu guztiak ingelesa pasatu da daude, zen bakagu, bueno, pues, hitzarmen bat harta Euskadiko Unibertsitatekoekin, eta beraiek egiten dute beti. Die, Ameriketako etorrizako ikasle batzuk, eta haiek egiten dute beti zurea eta hoi, eta bueno, guretzako pues, oso gauza hona da, ze nolaxe, pues, Euskal Etxeekin ere harremanetan gaude, eta bidea bueno, pues, erraxeago da guretzako, pues, haien ere pues, pasatzeko gure kultura nola baita, ez eta gure zupraia eta gure nokasuna, zen beraiek ez dute galdu nahi, orduan, bueno, pues liburu honen bidez edo euskal mitologiari bidez, bueno, pues hoi ere lortzen dugu. Eta kozei azu, ezakit jada irakurleen balorazioa jasotzen hasiak altzareten, hau da, irakurle txikiena eta ezain txikiena, eta pixto bat nolako harrera egizai. Bueno, txikietan erratzen dizute, eskolan eta inguruan ditudan jendeengan, izugarri gustatu zaie, eta gurasoek eta adierazten dute gainera, oso ongi aurkeztua dagoela, eta gainera jakin da bestu ingurua erreala dela, are garrantzitsuagoa, ez? Zintzaile alako liburu bat eskuartean edukitzea. Eta kuriosoa da, baina liburua naiz eta aurrei bideratu izan, heldu asko, ari da liburu erostez, eta irakurtzen. Bai, oso kuriosoa da, eta bueno, nik helduen aldetik, poste polikia eta bai ez, adierazten dute batzuk. Baina, karo, oraindik ez dakite, reseñak edo esaten diren alakoak, nik ez dut irakurri, bai, kontaktu zen dudan pertsonekin, ez? Baina nostentxa, ez? Nire taiko dago, zen batzuk ere, ze oportunistas.
Hori gute, bai. Itxi balako. Ba, eta pena da, ze guk olakorik ez egun nahi, baizik eta polin oso importantzia da nao, eta gaina erabide guztitan agertu da aurkikuntza eta eskua, eta txikilek etzekiten zer zan. Horregatikan egin dugu ipuinao, ez? Beraiek ere jakiteko eta ezagutzeko eskua. Ez jolin dirutza ateatzeko, ze, vamos, no ez. En fin, ez dakizen bat liburu, gagoina, bina, así. Horregatik, ez da oportunista izateagatik, baizik eta txikile jakiteko edo ezagutzeko eskua eta haren historia. Baina orokorrean esan dezakegu harrera ona izan dela, eta harrera hori ikusita ezakit etorkizunera begira pentsatzen da hasiak altzareten prozesu guzti honi jarraipena egitea, eta ea gaiarekin loturiko beste libururen bat argitaratu dezakezuen, edo elkarlanean ezakit etorkizunera begira beste proiektu. Bueno, gula horretan, bai. Azte horretatik ez dago arazikorik. Ze, bueno, bakarnez baldin bada, zure doazen ez badani, beti izaten ditugu hori alako txispazoak, eta, bueno, bai, baditugu, bai. Zen, ez binon gozatzeko denboa da guai, zen, bueno, pues, polita agiatu da, eta jendia oso guztora hartzen nahi da, eta geokua. Baina lanean jarraituko dugula dudarik gabe. Nobeda den esperan geldituko gara, beraz, mila esker aurkezpena egitagatik. Ez bai zuei.